aurkako sareka hasi zen 2007an, bertan, bueno, Donostiako hainbat gazte atxilotu zituzten, beste batzuk Madrilera Auzitegi Nazionalean aurkeztera egin dozerarik atxilotu gintuzten, bueno, horta artean egon ziren tortura salaketa ezberdinak, eta, bueno, ba, horlakoetan, horlako salekaetan, ba, ohikoak izan ohi diren kontuak. Ondoren, 2010an izan genuen epaiketa, eta, bueno, epaiketan, salatu izan dugun moduan, bueno, epaiketa izan zen, ba, zirko gutxa, ez? Prestatu genuen planteamendu bat, kontua izan zen, ba, epaiketa ikusten genuela borrokarako beste esparru bat bezala, orduan, salaketarako beste leku bat bezala erabili genuen. Orduan, batetik epaiketara, ba, bueno, gure aldarrikapenekin kamiseta, gure aldarrikapen duen kamisetekin joan ginen, gero bestetik erabaki genuen, bueno, bertan salatzea epaiketa hura politikoa zela, eta guk ez genuela epaiketa politiko hortan parte hartuko, eta hori soilik deklaratu zuten komunikatuak eta torturatuak izan zirenek salatzeko bueno, komunikazio aldean egatzen zuten guztia. También me sacaron una pistola y amenazándome que me iban a pegar un tiro, que ellos decían que me había intentado escapar y ya está, que ellos se limpiaban las manos. Que contra más gente inculpar, aunque sería mentira, sería mejor para mí. El policía nacional que me lleva a la celda me dice con estas palabras que ahora va a venir lo bueno, que ahora me voy a enterar. Es de este paquete político en el tan partático, ¿verdad? Que no va a participar en este juicio político. Ni quiere, es de este partido paquete político en tal. Dice que él también tampoco va a tomar parte o formar parte de este en este juicio político. Verás, es de este yo voy a dar a su paquete político en el tan partido. Paiketa politiko hontan parte hartu jarraitu nahi. Paiketa politiko hontan parte hartuko. Yo lo único que tengo que decir aquí es que no voy a participar en este juicio político. Gure aurka zituzten frogak azken finean ziren, bueno, esan dezagu, hiru hanka zituela, bueno, gure aurka akusazioak, ez? Batetik zituzten inkomunikazio aldean atxilotuei torturapen atera zizkieten deklarazioak. Bestetik zituzten gure etxeetan aurkitu zituzten gauzak, zirela azken finean niaketetan, ba, bueno, edo zein euskal gazten etxean aurkitu ditzen gauzak, ba, bueno, jaietako zapilak, musika taldean kamisetak, pegatinak, ez egitu horako kontuak izan ziren aurkitu zituztena froga isen. Eta gero azkenin zeuden guri egozten zizkiguten kale borroka ekintzak, azken finean, ekintza bat egoztea bera nahikoa zen froga bezala aurkezteko gure aurka. Sedes de edición legal, por ejemplo, el CD Xoxoaren Txirula, que es un CD absolutamente legal y que tenemos, bueno, algunos, yo al menos lo tengo en mi casa y lo escucho con muchísimo gusto, o la prenda que alude a Descontrol, que como ustedes vieron en esta vista oral, no es sino un grupo de rock que sacó esa prenda en promoción al propio grupo, o la prenda que alude a Helper Boys, que es otro grupo. En fin, la lista sería interminable. Horrekin, baituetatik amabosti zei urteko espetxe zigorra ezarri digute, eta momentu honetan sententzia firmea ateratzearen zei gaude. Aldi berean, bueno, gure kasuek badauka gauza beri, ez? Gauza azpimarragarri bat, agian alderatu ezkero, egon diren antzeko beste kasu batzuekin, eta da, ez epaiketa bakarra bezik, eta sententzia bera ere ikaragarrizko txapuza dela, ez? Azken finean ez da horren beste sententzia horren emaitza, gehiago da, bera egotzen nola egin dituzten. Lehenengo sententzia dela zuen Auzitegi Nazionalak, defentsak hartu zutako froga guztiak ez ziren aipatu bere egiten. Hori dela eta, gure kausa Supremora joan zenean, Supremoak anulatu egin zuen sententzia hori, eta berriz helarazi zion Auzitegi Nazionalari, sententzia berri bat atera zezan. Orduan, Auzitegi Nazionalak egin zuen izan zen oso egun gutxiren buruan atera zuen sententzia berri bat, azken finean egin zuen bakarra izan zen, nolaiteko sendana kopiar pegar bat egin zuen, hor gehituz, ba, guk aurkeztutako froga gehituz, eta kintxo etzuen beste inolako aldaketarik egin. Adierazgarria adibidez, egin bertan azaltzen dira, akats ortografikoak bi sententzietan azaltzen direla, ez? Osa, ikusteko nola egin duten, bat egin kopia gutxa, esterik ez den.
momentu honetan gure kasua berriro dago auzitegi gorenean eta duela hilabete izan zen amairuan, martxoaren amairuan izan zen gure kasua aztertzeko biztila eta horrek esan nahi du edozein momentutan atera daitekela gure sententzia firmea. Sententzia firmeak esan nahi du, zigortu egiten baldin bagaituzte, jada sententzia hori betetzen hasi behar gerala eta espetxeratuak izango gerala. Eta bueno, ikusirik dagoeneko hilabete baino gehiago pasatu dela iztila hortatik, ba bueno, edozein momentutan atera daiteke, baina bueno, egunez egun geroz eta inminenteagoa da sententzia hori ateratzearen arriskua. Esan nahiko genizueki, azkenen, bueno, atxilotuak eta espetxeratuak izan ginen etikan, sentitu garela oso oso babestuak, bai, bueno, atxilotuak izan ondoren, eta bai espetxan igaro egun denboran. Babesa lanketa bat egiten ari gera, Donostialdea inguruan, zuzkate babes bat osatzeari begira, bai Euskal Herriko gehiengo sindikalaren babes bat osatuz, politika gintzan, eta baita eragile eta talde sozial desberdinekin. Eta, bueno, horrengo ze jasotzen denaren ari geran erantzuna nahiko positiba da, babes bat modu bat honu bestean hasi osatzen ari gera, eta, bueno, hainbat mobilizazioa deitzen ari ditugu, eta gutxero era ikusten ari da, kontzientziazio lan baten bitartez, gertutasun bat ere osatzen ari gerala, eta pixkanaka, bueno, eta epaiketa honen hildoan eta baita epaiketa politiko guzti horien hildoan bueno, pizten ari dela hiri mailan babes moduko bat eta aldarrikapen moduko bat hau guztia eteteko, ezta? Babes honekin guztiakin gure helburua edo bueno, gu pixkate helburutzat hasiatik jartzen genuena zen pixkate epaiketa politikoa hau aitzakitzat hartuta gainontzean etorri aitezken epaiketa edota jazarpen edota ebazpen horiei guztiei pixkate aurre egiteko gaur egun, bueno, babes hiri mailan, bai auzo eta bai orokorrean babes moduko bat osatu, babes moduko bat antolatu eta pixkate biharko egunean herri arresi bati begira pixkate gaur egun pixkanaka bultzada txiki bat ematea biharko egunari begira osatua izan da. Nahiko nuke pixkate herri osatzen ari garen herri babesa hau pixkate desobedientziaren pausu hortan pixkanaka kokatzen jutea eta guk konbentzitua gaude ez dakigu gaurkoa, baina guk konbentzitua gaude epaiketa politiko hau guztiak eta jazarpen politiko hau guztiak etetea posible dela hau dena gelditzera goaz eta hortarako ezinbestekoa dugu bai norbanako eta bai eragile desbenien babes bat bilatu eta horrekin guztiarekin batera guztio batera antolatzera eta pixkat erasoi guztiei aldarrikapen ozen batekin eten bat bilatza. Eta honegatik guztiagatik herri arresi baten bidean eta desobedientziari urratxe desberdinak emanez gonbidatzen zaituztegu eta animatzen zaituztegu txoko guztietan biltzen zareten kuadria, senitarteko, lagun, norbanako eta eragile desberdinei gurekin batera deitzen ditugun eta dituko ditugun hemendik aurrerako planteamendu ekimen horietan guztietan parte hartzen, implikazio bat ematen eta ber guztion konpromisoarekin lortzen ditugun epaiketa politiko guztiak etetea posible delako eta geldituko ditugulako. Honengatik guztiarengatik. Eta honengatik guztiarengatik. Joder. Zer du da? Laurden gutxi? Laurden gutxi, bai. Ah, bien.